Eguzkiaren eraginez itsaso eta ibaieko ura lurrundu egiten da, eta lurrun hori gorantz joaten da. Lurruntantzak biltzean hodeiak sortzen dira, eta gehiago ostean kondentsatu egingo dira, euria edo elurra egin. Atmosferan kondentsatutako ur zati bat lurrazpira joaten da, beste batzuetan ibai eta lakuetara. Hortik berriro ere itsasora joango da, eta uraren ziklo naturala hasiko da, behin eta berriz. Lurrundu, kondentsatu, solidotu eta agurtu. Hauxe da uraren ziklo naturala.